Ez, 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 ez. Eman berak duzu hiru golpe gaur. Jaun hartzea, Marinel trajearekin egin zuenetik beti sentitu izan da Marinel. Gurera dator, Ibon Garzia! Buruan dozu. Beti dauke Iban Azarre gentoke bat. Iban Azarre. Iban Azarre. Temazo, eh? Temazo. Baita zuri ere, Iban. Gezur bat esan du Julenek, asike jo, tingiti, tingiti. Ah, nola, nola jantzi zinen? Ah, Alminante jantzi egin zen duen jaunartzea? Nik egin duen jaunartzea abituak egin. Abitu txilak. Ostra, la niña de la curva bezala. Txetxe, jo, beste hiru kolpe horri, mesedez, mine? Iban Garzia, kondenatzen zaitugu ureka esan, abituarekin agertzen zaren argazki bat gutxienez ekartzera. Bai, gabonez! Basta, Eba, esan berra dauket oso guapo juritzela. Seguro. Horregatik ikusi egin edo. Oso guapo. Gaina nio nitzen adin horretan izatei eba adin bat zuzaduena. Igual, ez zain ondo, gero zaude guapo, gero zaude. Horain ze fasetan zaude, Iban? Izen zan, jaunarteko adina, nik usten ere bizitzan guztiena. Guapona, egon ezen. Horain ze fasetan zaude. Horain presia jotzeko dingindindindindi, ez? Horain txera, fase onenie. Esaten da, interesgarrian, Iban. Bai, oin nao, gaztetazunetik, ba, bueno, ez da, fase aldaketa... Hortan. Bai, nao guapo, eta kitxo. Baten ekarriko dugu guapometroa. Zorrak eta guapametroa ekarriko dugu. Zorrak zor, Iban, argazki bat bakarrik ez, egin behar duzu bideo bat, zure jaunartzeko argazkia erakutsiz. Bai, favore. Egun batean txikitako argazkiekin. Hala, gaur kontan, txikitako argazkiak ez, gaur kontan ekarri ditutena izan die, nire txikitako abestien zerrenda bat. Markatu, markatu. Bai, Iban, zuk ez dituzu zen nire txikitako abestiak. Esan, umetako. Vale, txikia zea oraindik. Iraganeko ze, askotan pasatzea txikitan, bueno, bakatu. Umetan. Entzutik jo abesti oso ederrak ero bizitan zier, geixo ez dituenak entzuten, baina entzutek jo nien, zatezuna, oh! Ze esaten duzu? Oh! Eta gaur kontan, danok, oh! Bueno, zuel zuek ez. Ze, klaro. Guk esaten genuen, ah! Ez, pasatzen da, nire umetako abestiak eta zuen umetako abestiak egual ez dian. Bueno. Zeratik ez? Hombre, ni umean itzen nien zuek igual. Gu ginen umekozkorrak, Iban. Zineten, baina, ba, bueno, beste adin bateko pertsona. Umekozkorrak. Orduan txeari zizaigun, bigoteko, ez bigotea, baizik eta bigoteko sombra zein atzen. Iban, zunezko zara, laro gaita meretzikoa, naiz? Zei urte, Iban. Ni naiz del siglo XX, esateana. Venga, bideo, Iban. Bideo basantuko dugu. Hemen txekuadrilla, nire txikitako abestien top zerren. Umetako! Umetako. Iepa kuadrilla! Bueno, uka ezin eda danok izen gehala gaztiek noiz eo noiz, eta umegeanien asko gustatzeko musikiekien abestisekin jolast. Ba gaur kontan, platuen da hon Ibanek esan duen bezala, oin, repetu ingo etzena da, nire txikitako abestien top, bu, top bost zerrenda. Bost garren postuan, Betizu. Kuadrilla, Betizu izan da nire infantziako pilar fundamentalenetako bat. Ze Betizu ez basan existiuko, ni gaur egun editen izango naizen bezalako. Eta mentxe dauzket Betizun diska mordo bat, eskenin itzen, Betizu, na, boa, fan number one. Ba, bost garren postuen jarri dut Betizu taldien esaidazu abesti mitiku. Laugarren postuan, Santa Justa klan taldiek, nire infantzien baitere, influentzia handuixe ukizun, eta adi, atoda metxa abestixek, nire bizitzan, markatuzun iragan bat eta etorkizun. Atoda metxa, atoda metxa, goi atoda metxa, atoda metxa, atoda, atoda metxa, du notea gana estretxa. Hirugarren postuan, Jaun Andreok, maiteku txuna telesaiak ete den garrantzia handia ukitu. Haize bat arratsalde pasauko tenikunik maiteku txuna telesaia ikusten ete ben. Hene ba, maiteku txuna telesaian sintonia top, top, top abesti osetako bat. Zer urdinean
eguzkiaren ardia zure ezpainetan. Hoi maite kutxuna ametxen izarra. Temazo! Bigarren postuan... Ante muerta que sencilla! Bai, hasta horrekin dana esan dut. Eta gaina, eske disku ondik amen dauke. Bueno, reliquia, cuadrilla, reliquia. Ay, ante muerta que sencilla. Ay, que sencilla. Ay, que sencilla. Ante muerta que sencilla. Ay, que sencilla. Ay, que sencilla. Eta lehenengo postuan, bai kuadrilla guazenen fana izen naiz ni nere infantzian, ene bada guazenengo grabaketetan jute zan autografo bat eskatzea, hori txinitzen ni txikitan, ni bai bai bai, ba guazeneko abesti bat destako uberko manun, lehenengo postua jarrikoet, ai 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 iratita bainat, ene bai iratita bainat, basakabiko sukaldien. Nitxo sotik horrelako, olatu batek ikonau, trajizikin dubido. Egizten dien ere urtzaroko top bost abestien zerrenda espero dut gustatu izana. Eta gora bihotzak, aio! Korrela, errekreatu dezakete estena hori bai? Oñame zuen baiak. Bai, ez, baina hau behar dugu. Kenduta zap. Obligazioz pa. Tiago, jarri abestia. Zati guztiak, ne? Ez. Han García. Zer luzea, eh? Grabo eban. Zerruen bezago eta ni guztitzen eta ez dindut zindestu zelako mendixen datozen itxosotik korrelako uratu batekin konau trajizikin duro jazta, hartzeko abito eta guztiak ertzen zareneko argazki bane dugu. Apuntoko, ingo aldeten ala ez ja, beste kontua. Segi horta, dios, eskerrik asko. Aio!